biztanle bat da. Biztanle guztiak dira? Edo bi dira? Edo hiru? Lau edo guztiak izan daitezke. Dimentsio bakarreko biztanleak direlako edo delako. Dimentsio bakarrean bizi direnez, hiru izan edo milioi bat izan gauza bera da. Dimentsio bakarrean bizi izatearen abantaila. Izan ere, dimentsio bakarra dutenez, lerroak baino ez dituzte ikusten. Lerroak, gure lurrean asko maite ditugu lerroak, baino gu baino asko ere adituagoak direnez lerro kontuetan, honako mezua bidali digute gure planetan lurreratu baino lehen. Milioi lerro izan edo lerro bat izan perspektiba kontua da, besterik ez. Izan gaitezen bat beraz. Etor zaitezte Blas de Otero plazara.